Kaixo nagore, bideo honekin azalduko dutxut ze fallitu eukidozun ariketa hau egiterakoan. Detailetxu bat bakarrik, Eta ingo dut, zure mezuari erantzunik. Zuk kodeko zekin lortu dozu formularen HTML kodea. Eta indozuna da zuzenean hemen pegau. Ezta, holako zozera indozu. Eta gero, emondotzezu, mezua forora bidali. Eta ikusiko dozu pasako jatala niri zuri pasa jatzune. Hau esaten duzte, jarraitu. Eta ikusten duzu bardin pasetan jatala. Bai? Editatuko dut. Orduan, enbidozune da, zuzenean hori datzi beharrean, formulak testu eran edo testu moduan kopiatu behar dire. Orduan, testu modua botoi honeri klikatzen lortzen da. Klikatzen dugu hor, eta ikusten duzu hemen testu moduan agertzen dela. Bueno, berton kopiako dugu. Berton itxasten dut, eta oin berriro botoieri emoten dutzetenean, formuli ondo agertzen jate. Bidaliko dut mesure, edo forora, eta ikusiko duzu, oin formuli ondo agertuko dela. Ikusten duzu. Orduan, enbidozune da, kodigoa txertatu behar duzu HTML eran, hau da, testu moduan. Bai, botoi horreri sakatuz, eta bertan kopiatu. Eta ikusiko duzu zelako ondo urtengo jatzu. Gero arte.